Kaixo guztioi, ongi etorriak bigarren modulo honetara, enpresaren gizarte erantzunkizunaren kodeak eta ekimenetaz hitz egiten ari gara, eta bideo honetan landuko dugun atala nazioarteko ereduetaz zer ikusia du edo erlazionatuta dago. Aurreko bideoan komentatzen genuen bezala, nazioarteko ereduen artean nagusitu izan dudana, lehenengoa, hor daukazuten lehena izan da, hau da, Nazio Batuen munduko ituna. Nazio Batuen munduko ituna, ingelesez Global Compact deitu egiten zaiona, erdaraz Pacto Mundial de Naciones Unidas, eta Ego Ameriketan Pacto Global de Naciones Unidas deitzen da. Ekimen hau Kofi Annanek aurkeztu egiten du lehenengo aldiz Davosen, 1989. urtean, eta indarrean jarri egiten da urrengo urtean, hau da, 2000 urtean. Kodea borondatezkoa da eta edozein tamaina sektoreko enpresak eta entitateak berea egin dezake. Ekimen hau aurkezten denean, 9 printzipioetan oinarrituta dago, eta giza eskubideak, lan baldintzak, eta naturarekin zerikusia duten printzipioetan edo printzipioekin osatzen da. Hala ere, 2004 urtean eta ikusiri nolako ustelkeri arazoak sortzen ari ziren munduan, erabakitzen dute 10. printzipioa gaineratzea ustelkeria kontrolatzeko asmoz. Ekimenaren garapenari buruz, grafikoan ikusi dezakezuen nola Europa mailan izan duen harrerarik handiena. Adibide, ondoren dakazute Asiako enpresa, gehien bat izaten dira Europako enpresak Asian daudenak hauek sinatu egiten dutela, eta asko zerikusia dauka ere bai geroz eta gehiago eskatu egiten zaiela Asiako enpresei, horrelako gizarte erantzunkizunaren kode bat edo ekimen bat implantatzea haien enpresetan. 3. tokian daukazute Amerika, Ego Amerika, eta 4. Ipar Amerika. Ipar Amerikako enpresak atzetik datozte gizarte erantzunkizunaren kode eta ekimen hauek implantatzeko orduan, ze litigio kultura handia dago herrialde hartan, orduan ez dute, barkatu ez dute nahi, arazorik izan, agian esaten dutena egiten ari direna, edo hori ez betetzearekin. Bueno, begira herrialdeen araberako grafiko honetan, nola Espainiako enpresak edo entitateak diren nagusi Nazio Batuen munduko itunean. Gutxi gora bera, badaude ia 1700 enpresa inguru, bigarrenik Frantzia dago 1000 enpresa inguruekin, eta 3. Japon. Zergatikan enpresak parte hartzen dute horrelako ekimen batean, Nazio Batuak 2011 publikatutako txosten batean ikusi dezakezu arrazoi nagusia zein den, eta arrazoi nagusia da enpresan konfiantza edo haunditzeko asmoz. Hau da, asmo edo helburu estrategiko bat dala esan genezake. Eta bukatzeko Nazio Batuen munduko itun oneri egiten zaizkien kritika batzuk. Lehenengoa, nola enpresak hartuta daukatela Nazio Batuak. Hau da, azkenean Nazio Batuen munduko itunak lan egiten duela enpresaren alde eta enpresen helburuen alde. Bigarren marrazkitxo horrek adierazi nahi duena da zenolako botere asimetria dagoen ere bai ekimen honen barruan, ze azkenean enpresa handienek dominatu egiten dute. Azkenik hor daukazute Nestlé ere boikota, ze kritikoek esaten dutena da Nazio Batuen munduko ituna sortu egin zala giza eskubideen urraketa larriak zituzten enpresen eskutik. Eta honen bestez, hemen utziko dugu bigarren bideoa, eskerrik asko.